Ikerketak erakusten dauen bezala, oinarrizko eskubideak betetzen dira, baina alor honetan ere genero diferentziak daude. Ez da berdin gizon edo emakume izatea, baina delituen volumenari dagokionez, bai delitu motei dagokionez, eta baita atxiloketaren esperientzia pertsonalari dagokionez. Gizonen volumenarekin alderatuta gutxiengo izaten jarraitzen dute emakumeak delitu egile moduan. Ikusten da gainera emakumeak delitu arinagoak egiten dituztela eta normalean ez dutela indarkeria erabiltzen eta kasuen erdian ondarearen aurkako delitua da mota nagusia eta normalean gizarte bazterketa eta marginalizazioa bizi duten emakumeak dira.